Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Kaixo, ongi etorri gure saio berrira. Hau gure lehen podcastka izango da. Beste ahotsak izendatu dugu saio hau. Eta hemen nago Mamaduekin, dankan elkarteko gure beste kide bat. Eta hemen dauka gure gonbidatu zein da Mamadu, zein gonbidatu karri dugu gaur. Bai, kaixo, gaur etorri da Sambo Javi, Bai. euskal aktorea da, eta, Iruña jaio nintzen, Bai, hori da. eta, txikieten bizizat Zumaia. Zumaien hori da. Bai, ekia guzuan batez ere. Aha. Eta, niretzat plazerra da, eta eskerrik asko, gonbidatzetikan. Bai, ongi Bai, etorri. bai, eskerrik asko. Hemen aprobetxatuko dugu saio honek, pertsona resaltatu ezberdinak gonbidatzeko, eta igual hainbat gai ero pertsona txurientzat hainoikoak ez dien gaixak ero, mai gainean jartzeko, ez? Eta, hemen zaitxugu, eta, lehenengo galdera ero pixkatxo bat atzera botako dugu, eta ze izan da Zumaixan hastia aurbeltz bezala. Egia esan da nire esperientzia, azkenean, hori bani jaio nintzen laurete meretzian, eta 8 hilabetekin etorri nintzen oikiara, eta oso txiki bada, baserri ingurukoa, eta egia esango izan ginen lehenengo beltzak, olako herri txiki batean, ez? Eta orduan, nire ustez, aldia dago herri txiki o oso txiki baten hazita eztia, herri handi edo hiri baten haztia baino. Eta, nire esperientzia hasiera baten, neko zaila izan zen, ez? Azkenean, bertakoak ere pixkat digeritu inbertzuten, ez? Bertsona ezberdin batez inoiz ez da hon, eta beltzak, ez? Famili beltz bat, eta enkajatzeat neko zaila izan zen, baina gero denborakin, nik uste pixkanaka, hori asimilatzen juntziala, eta ez da gitu. Esango nuke, gaztian itzanean txikitan, bai pasan ditula egoera txarrak, ez, adiez bullyinga, ez, ezberdina izatetikan, ez? Eta nire gurasoak eta partortatikan nahiko gaizki pasa dute, bai nik, bai nire arreba zarrak, eta bai nire anai arreba danak. Eta, nik uste, umiazeanian handikan etza oso kontziente itituzun ekintzekin, ez? Eta gero, pixkanaka errespetua lortzen jutezea, ala nola. Eta, pixkanaka nik nire tokia inun, ez, amen. Ez da erreza, ez, da igual ondio fenomeno berri bada, ez, 27 urte dituzula esan dituzu. 25, barkatu. Baina lata ondiokan ni irakasle naiz, ez, eta konturatzeza ondiokan hori bullying arrazistan inguruan, eta ondiokan ezagutza gutxiagola, ero horri zela aurrein ondiokan bide asko falta itxeko, ez da. Asko falta, garaietan, gaur egun ere, ez, eskolan, kalean, kirola aiten ere, ez, beti izango zea ezberdina, ez dakit. Eta hori, ni adiezuain, ez pixkat kontzientziatu nahian, artista bezala, pixkat aldaketa hori ninberdala eta oso beharrezkoa dela, ez? Datozen gaztentzako, eta ez dakit, Eta zure gurasoak atori zen egaldarra, ez da? Hori da, nire aitak izena du Mamadu Javi, zu bezala, eta nire amak izena du Sire Danba. Eta nire aita kedugun... Nire aita sortu zen Samekutan, dala herri txiki bat, eta gero jontzian kedugura bizitzea, eta nire ama da Nafailikoa. Eta, nire aita etorri zen 82an, gutxo gora bera, eta, beha pateran etorri zen, eta pixkanaka, popelak lortu arte, lanean ontzan, Almerian, ez? Nola da, inbernaderotan. Eta horren zituen 2-3 urte edo papelak lortu arte, eta gero pixkanaka igotzen juntzan. Burgosen ontzan kalian ez dakizen denbora bizitzen. Bukatuzun Lasarten, eta Lasarten ezagutu zituen Sierra Leonako pareja bat. Eta etxean hartu zioten, eta lagun dintzuten pixkat lana lortzen. Eta lortu zioten lana, nola da, Iruñako mataderoa, ez? Iruñako mataderoan, eta horrontzan lanian, diru pixka batin arte, eta gero ekarri zituen, nire ama eta nire arreba zarrena. Ez da ona helduta, ez da bidea bukatzen, ez da beste laberinto luze bat, ez?
Europan aukera asko dazkat, daude ez, aukera asko daude, lan emango date, laguntzak, gauza asko, baina gero azkenean errealitatea da oso gogorra dala. Eta batez ere, etorkina zenean, amengoak ikusti dituzte etorkin bezala ezberdina, eta erreztu beharren erustez zail ditizkizue gauzak. Eta niretak, egunero kontatzen dit hori, pixkat eskertuak izan behar gehala, ben jaiotzatikan, aukerak badazkola amenez, ikasi, amen ondo integratu, lan, ikasiz lan on bat lortzeko, ez? Eta, pixkat olezen ere aiten historia. Eta nolatan aktore? Aktore, eske kontua ni txikitan ikusten nula, hau beti kontatzen da, ni txikitan ikusten nun El Príncipe de Bel-Air, dala telesai bat, Will Smithena, eta karo, ikusten nun, esaten nun, ze guai, ez? Baina nahiko gaztia ikusten zen hor da, ze guai, nik erau nahi dut, ez? Eta orduan, horrekin, pixka piztu ziteiten, zen hori, ez, artista nahi izan, da nik historiak nahi ditu kontatu, eta pixkanaka, azten nahi nintzen einean, bukatu nun batxillergoa, eta, karo, batxillergoa bukatzen zoazenean, selektibitatea dator. Eta gero, pentsatu berezu, zi, kasi berdet, unibertsitatea, aitak esatzen, venga, irakasle edo mediku, eska oso mitikoa, irakasle, mediku, abokatu, ez? Eta, nik ordu dalekan, hasiera baten pentsatu nun, zerbait egin berbadet, izango zen psikologia o filosofia. Baina gero pentsatzen hasi nintzen, da esaten nun, baina hau ikasi ez dago, ze irakasle eta hola bizitza guztia, ez? Eta orduan, esan nun, meitu, ez detingo selektibitatea, eta sartu nintzen antzerki eskola Donostira. Baina lehendikan probatu nun dantzari bezala guazen telesaian, telesai formatu honetan, eta hor dantzari bezala, eta hor ikusi nun pixkat, kamara mundua, aktoreak, danetik pixkat, hor ja, esan nun, nik hau nehetik. Bai. Eta hola, pixkanaka jo nintzen Donostiko TAE eskola, dala Taller de Artes Escénicas, eta horri nituen 2 urte, eta 2 urte eta gero sortu izteten aukera joteko Madrida. Eta Madridan sartu nintzen Estudio izeneko eskola baten, kamara aurreko eskola bat, eta gero hartu ziaten La Joven Kompainia, badala antzerki konpainia bat, eta hor, probak dituzu eta hartzi zaituzte edo ez. Eta hor sartu nintzen, da gero jo nintzen Bartzelonak dakala Africa Moment izeneko interpretazio edo artisten inguruan proiektu bat, eta daude dedikauta Espainian bizidian afrodescendiente artista danentzako. Eta orduan ekartzi dituzten artistak eta performancerrak eta Afrikatikan, euki genitun Sudafrikako bat, Cabo Verdeko bat, Nigeriako bat, Zimbabweko bat, eta gero beste enez gogoratzen. Eta orduan izan zian 10 egun intentsibo, eta egiten gintuen klaseak, eskriptura de kolonial, dantzak, interpretazioa, musika, eta gero performantzak eta ikusten genituen. Eta formakuntza pixkatu izan da neria. Eta bidetxe bat behin dozu, hainbat film... Bai, hori da, hasi nintzen guazenen, 2016-en uste dut, eta gero, pixkanaka, proiektu txikitatikan gero beste batzuk sortu zian, Irun Kartzela websaia, eta ez kartzela manitzen bertzelai bat, ez? Esanet, nik nekan beldurra pixkat aktore bezala, eta beltza izatetikan, mati egal paperak edo, klitxe dianak, ez, etiketak, ez? Porque hori asko gertatzen da. Eta, kartzelan adiez, manitzen bertzelai bat, baina nire historia esan bai pixka frustrauta, ez? Nik hor dakate saldiat esaten nola, bertsolaria naiz, baina jendak usten du, beltza izatetikan, honen izan berdetela edo, ez? Osa, espektatiba batzuk sortzituela, ez? Eta gero, kartzela eta gero initun, pare bat laur metrai, muga, eta mugan adibidez, hor bainitzen etorkin bat, neola fabrika baten esplotatua, eta gero IES itea lortze, hau beran grabatu denun. Eta IES-itia lortzen dut, ezagutzen dut baserritar bat, eta erek laguntzen dit, muga zeharkatzen, ez? Eta gero, laiotze bai, itxaso telesaia, endara gutxetu ezala, altxasu telesaia ere bai, eta oain estrenatuko dugu Faize Mirla. Hori da. Ordezkaritza oraindik, ordezkaritza beltza,
ez da oso ikua, ez? Da igual ondiokan be euskalduntasuna txuritasunakin be bailotzen da, ez? Ni urtero goten naiz espektante, seme alaba ditugun einean, ez? Bai. Aber guazeneko protagonista arrefensaturik egongo dan, eta urtero Ez da hala, ez? Ez da hala. Ez, zanik uste ibilbide hori handikan luzia izango ala. Ze ibilbide hori nire ustez egi bihurtzeko bertako jendeak asimilatu behar du, ez? Ja gaur egun nire generazioa eta generazio gehiago daudela ja euskaldunak gehala. Ez? Euskaldunak eta hori nik uste ondo digeritu arte ez dut uste gertatuko hanik. Nik adezoan, faiza egin irlan bai eta aukera hor nire pertsonaia zanbu da, ni, baina 3-4 urte gehiokin. Eta hor, pixkat, bidazoa ibaian gertatzen da istripu bat, eta nirekat hor pareja bat, hemen euskalduna. Eta orduan, pixkat da, nirekat hor krisis de identidad, ez? Zer nik adez pelikula hortan, pixkat, Irunen asentatua, ez? Horra zita ezi, eta hor bizitza badakat, eta beste, eta gero, pixkat, galderak de nire bikoteak esaten dit, bidazoako ikusituzu, Afrikarra dia, eta zu, ez, ez dakit, etza animatzen, etza usartua laguntzea, eta nire pentsamendua da, neza beltza izan, ez dakat zertan, ez dakat, bakoitzak ere bere historiak, ez dakat zertan nik beltza izatetik laguntze hori iteik ez, ze aldrebez izango basan, igual ez zen gertatuko, porque ez dakit, itutzen nahi da, eta zuk esatezu, txuriak, ez da, itutzen nahi da, eta zuk esatezu, itutzen nahi da, eta saltatuko zenuke, eta galdera hori da, zuk saltatuko zenuke, ez da, pixkat hori ez, krisis existenzial de, claro, nire hemen hasi naiz, o hemen jaio naiz, amengoak ez diat ikusten bertakoa, eta gero ni Senegalen ere ez diat ikusten bertakoa, eta hori desatzu, eta oain ze, ez? Eta hori ni gertatu za, eta Afrikan egon naiz bi aldiz honaiz, eta beti hori izan da, esate deziaten, da ibilerakin ja, nabaritze zuten, ez? Eta esate, zu, espainola zea o frantzesa? Espainola o frantzesa, ez? Eta hori, amene bai, ez? Hori da, ez dakit. Eta hori gertatu izan zait, asko. Gure zemala esaten da, gaitxik eraten dozkue tubap, antzen egalen tubap ditzen zaltze txurixe eta zegai. Guzera tubap, ama, tubap zazu. Ja, hori da, karo. Horren, hori hemen beti hori nungoaza, eta hanbe bai, ez amengoa, hori da, bai. Ama hori pasa da jente asko, gube bai, nire bai, beti Senegalen noia, jentean eskatu, noiz zoiaz boltak, ez? Claro. Ja, ni sentu izen du, nik amengoa naiz. Hori da. Beti jentean, noiz boltak onduzu Euskal Herria. Euskal Herria, ez, ikusti zentuzte, bertakoa, ez? Euskal hori da, bai. Horren, askotan oloko galderak esortzen dira. Bai. Horren nik esate, ni naiz munduko gizakume bat, ez? Gizazume bat, eta ez da. Hori da. Ondo, suerte jatzu ez, Jon Maian esaldi batez, zela da? Jon Maiako esaldi bat ez naizeko nazen. Hori, gara mundu, ero mundu. Mundua, dana mundua, eta mundua dana zatez. Hori da, bai. Eta oin, minanekin zabizte topera berriz herri, ez da? Bai, hori da, hasi ginen urriako eta bostean. Eta, gabez, Euskal Herri osotik bira iten, herriz herri, eskolarrekera egiteu. Eta nik uste oso beharrezkoa da, olako histori bat kontatzea, nik beti esaten dut, azkenen histori hau, neste Ibrahiman histori bat izan, jende asko historia da. Nire aita bera hola etorri zan, jende asko hola etorri da, eta nik uste dala beharrezko histori bat kontatzeko ze, claro, etortzen dienak ere ez dira etortzen guztuatikan. Motiboa da, eta igual, behin herrialdetan eta oso egoera txarrian daude, eta pixkat amestu iteute, egoera txar hori hobetu nahian, ez? Eta nik hori uste oso beharrezkoa dela kontzientziatzeko amengo jendeei, ez? Ikustarazteko honek bai ondo nahi du bizi, zu bizi izan bezala eta eskubideak badazka hortako, ez? Eta amesteko, ez? Eta orduan, pozik minanekin, bai. Joain jagoaz, ez dakit 50 eman aldi edo. Eta ekaina arte horrekin nengo bai. Eta oso pozik. Eta zuk uste oso zenik askotan zalantzak okitzen dut, ez asko minan irakurri, ero zuri antzesten ikusi ez, eta igual hori, mesu hori, ez dakite
zakitan hitza pena, ero, bueno, pixkate hola ikusi biharrian gustoko litzaidak ez, jendeak salatzeko, egoera horrek bizi izatiak ero hori salatzeko pausua ematia, ez? Askotan galitzen da gogorraz eta bizitzen ari dienak, baina esatzu, ostra, guk Senegalean nahi izan ez gero, Juan, gaur bertan erosi denke hegaldi bat, ez? Eta aldiz, zelako ibilbidean behar duten, ez? Claro, eta batzuk urteak, Eta mama dube badauka beran ibilbidetsua Libiara bidia, asko dauka historia zarean gutxi bera dela, Hori da. Nire bai txikietan irten naiz Libiara, eta pasain dago hori bide hori, ez? Claro, eta Libia... Burkina Faso, Niger, Durku, gero ya Saba, Tripoli, eta, bueno, baina nik uste du polita igual Ahmed Aztairu o zuk egun baten ez, igual holako histori bat egiten. Pensa biruzu egun bat egiten holako historia doze, pelikula bat edo esatezu? Hori da, pelikula o... Nik ingo nuke, Claro, ni azkenean, ni esaten bat, nik ingo nuke, hori zuk esatezu mesela, azkenean holako histori bat salatzeko, ez? Eta nik oso guztien ingo nuke adiez, badao pelikula izena duna Jo Kapitan ez dakit ikusi dezuten. Oraindik ez du ikusi, baina pendiente daukagu. Jo Kapitan, adibidez, bidai guztia oso ondo kontatzen du. Oso ondo, eta gorra da, basamortua, Libia, hori da. Dana. Historia gogorra da, baina bai politxa. Hori da, politxa. Ezkenan, nahi batekin zaude, ez? Amaregun da bidaia, eta amaregun hori da goztario pila bat. Claro. Hura gabe, maljanari gabe, diruak ezen dizute, atxilotu. Hori da, atxilotu, eta diru bat ordaindu arte etxeakeako amendikan, ez? Eta, esatuzun bezala, salatzeko, nik uste tolako historia kontatzea oso beharrezkoa da. Eta igual ez bakarrik, askotan ikusentzunezkoak, oso laburra dia sortuta erdi bi, eta arriskua egon zan pelikula bat oso antzerakoa, migrazio prozesu ume baten, azta gizela ditzen zan, Telecinco nibilizian, rekin bueltak. Eta zartuzu, ostra, ze mezu gabeiz bialtzen bez, bertan daren Afrikako gabeziak, inkluso, zela dia honek, bortxaketak, pobrez, ez dakit, ze mezu bai, ez? Irakusten da nabe, buelta emateke mundu sistema honi, ez? Azkenean Europak bertan eukidaben zapalkuntza horren ondorio, horri jako buelta asko ematen, ez? Baina bai bertan daren hori agerian utzi, eta pixkatxo bat hori penatik ero, eta orduan berru hauke arriskua, bai, ez? Eta, bueno, nik uste dute minaneko kasuan ez nik iragurtzen gau baten irakorri neban, eta mama gonduan neukan, eta beto, berak niri kontautako historia asko oso antzekuak, ez? Desmoitu hau, eta beste, ez? Eta orduan bai, ez? Azkenean ikusten da, ez? Beran motivazioa esala anaia topatzera joan, ez? Eta azkenean... Eta esan etxera berero. Bai. Hori da, antzerka ikusten zuen? Oraindik ez. Apirila bergara etorriko zate, eta gor bagabizue gure lana itxen belkartetik, DBH-ko laugarren eta hirugarren mailako ikasliekin, lanketa bat, eta gero egongo da hausnarketa lehiaketatxo bat, eta gisa da jasotzen ditugu urtero gauza oso politxak ikasleen partetik, ez da? Aurreko urtean, hemen... Bai, nik uste mugitzen jakuela, batzu gehiago beste batzu baino, ez? Logikoa bezala, baina egisa da beharrezko lanketa badala. Hori da. Eta... Eta hogan zerkean adiez, azkenan ez ditu kontatzen pasarte guztia kontatu ezko, antzerkia soluzia izango zen. Baina bai, egoera jakin batzuk. Eta guk pixkat antzerkia honekin, eramate dugu publikoa imaginarioa, ez? Zego azkenan, estenografia gutxekin, dana irudikatze dugu, baina irudikatze dugu basamortua, basamortuan hor 12 egun galduta, egarriakin, alusinatzen aztezea, hori dana ondo irudikatze dugu, Libia ere oso ondo, segertatzen den atxilotzen zaitutzenean, bortxaketak, horako gauza danak, eta gero azkenean, aldala iritsi puntu bat, zoratuta zaudela. Esatetu ze ingo dut, ez? Azkenean, Ibrahima Baldek esatezun, hiru punto matizun, desatizun, bat, kulpa batek kolpatzen zaituenean zea da bidea berriz aurkitzea. 2, Algeriaraino, Libiaraino iritsi bazara berandu egida, etxe aurrun eduzu. Eta 3, nik ez dut nire amaren bege ikusterik merezi. Jende asko egongo da hola, bide batin arte,
eta iriztea puntu bat esaten jo, botetuko nitzake, baina uste oain ja ezin detela. Ez? Eta aurra joten dira. Eta pixkat, olako egoerak edo hartu diteu, batez ere, ikusteko eta erakusteko ze gogorra dan, ez, hau ere. Eta azkenean da, bakoitzak bere motiboa dazka, baina beti da, bizitza hobeago bat nahi duzu, edo beste motiba dakazu, Ibrahimak adiez, anaian bila nahizun jun, etxea ekartzeko, eta esateko, hemen atako gaurrea, ez? Bai, azkenean migratzeko arrazoiak mila, eta danak respetagarrixak, eta... Ni 5 urte egon naiz bizi. 5 urte? 5 urte en Libia. 5 urte, 5 urte, bai. Blokeo ekonomiko. Gure epoka da, epoka de embargo. Claro. Eta, sartu bai, arreza da. Ateratzea? Ateratzea oso zaila. Eta 5 urte hor, eta 5 urte inferno. Infernua, oso gogorra. Nire eta 2 urte edo ontzen dut. Eta gaur egun han daukak ez, esperientzak eta... Karo. Baina ondo esperientzia eta kontartzen hori nire semi alabak olako gauzak beba era beti nire semi alabak atento dago ez, zela da posible. Claro, nola da posible. Posible da hori. Ez que hori da, eta zetuz eta gertatzen da. Hori da, gaur egun ere ez, mala da. Txarrez bai. Nei adezaitak ni badakit, gauz asko ez dizketa lanek kontatu. Gauz asko. Ez da kontatzen. Ez du kontatuko. Ez daukau kuraje hori. Ez que hori da, ni izan zinantzala. Hori makillauta, hori da, esate du, basamortua, baina hola, basamortua gaur, Libia, baina hor txegatzea. Ez, da nina, nahiko nuke jakin, ez, pixkat. Senegaretek intzun, Senegaletikan juntzan bolikostara. Diru aitea, azkenan lana, eta gero horrez zen, Mauritanitik gora, hori da. Azkenean hori ez, bizi ez da bakarrik, porque Libia ni 5 urte hor, eta ura gratis da, janarisa gratis da, argi bebai, ez? Baina azkenean ez da hori da bizi, ez? Kara. Sentitzen dut han... Leku baten parte hartzen, ez? Eta, gu gutxi bera hola bizi daugok hemen ez, Euskal Herrian. Parte bat hartu eta... Eta hortxe hartu sortzen hasi. Importantzia da hori ez. Ez da erraxa, ez? Horretu nire gaitak asko esate, anai arrea guzti baloratu hemen sortu zatela eta daukazun danak eta etekin atatzeko horri. Ondo. Bueno, hagu betxean, eusko artista batzuk, eta nagusitxan semiak duten da, futbolista ez bada, aktore izaten erabela, eta gomendio emango jatzun, grupuko semiak. Nire gomendio bakarra izango zen, dazkan ametxoi danak, benetan sinisteko, ez? Eta azkenean komentario asko goia, ez? Azten de joan einean, ez? Bai etxian, bai lagunak, bai edo zintokitan, ez? Igual dozinek aldizu esan, hau zaila da, ez? Seguru zaude? Ez dakit honekin aurreatako zean, ez? Nire ustez nahi adidez gurasuak, nik esan nien artista dinula izan, nik nire lehenengo urtea antzerkia ikasten iskutuan egin nuen. Eskutuan ezer ezan gabe, eta orduan udara hortan sartu nintzen lanean Zumaiako kantinan, eta horrekin aurreztu nun matrikula ordaintzeko eta kotxeko karneta, eta denak golpea. Orduan jazan beste puntua dira, baina kotxeko karnetaka eta matrikula ordainduta, ja ez da batza bueltaik. Orduan ni balio izan dit ezezko dan horiek baezko bihurtzia. Zuk ez esatezu eta zu zintzen nahi esateko enaiz gai. Nik motivazio bezala hartzen dut, nik ingoet bizitza lagakoet, hau egi bihurtzeko. Orduan, nire aholkoa izango zen, sinisten duen dan edo dazkan ametz danak eta benetan ondo sinisteko ondo utzi eta amorez ematea. Bai. Azkenean nahi izan ezkeo, eta zuk benetan pintzatzen bali matzu, lortzea posible da. Zinezkoa ez da ezer. Hala da, zinezkoa ez da ezer, ez dakit. Orduan hori izango zen. Ondo, mesu politxa.
Ba, bueno, eskerrik asko. Zuei, bai, placer bat izan da, menotia, bai. Bai, oso ondo. Bai, eta Dago, asko ikasi hau bai. momentu txiki batekin zurekin. Bai. Lehen esan duzu ez, nera euskara da. Ez, baina, eskena makizu beti moldatu itega eta bai, ez. Euskara kaleko euskara handikazio. Oso ondo da. Nik nere kasu lehengo etorri naiz, Euskal Herrian. Bai. Baina bizarabakin eta arantzale juinaz ondaru. Arantzale zunean, bale. Lehenko markinan eta gero Bale. Gero hori ez. Claro. Igual ez daukat denbora asko junik euskaltegi ikasten euskara. Horregatik, jentiakin, kaliakin. Kalean errazago. Arrezago, ez? Arrezago. Nire zat, Euskara, denak euskara eta pixkanaka. Hori da, hori da. Eta hori ez, eta bidaia horik Senegalen juten taldiakin. Claro. Da auto-barnetegi bestela, ez? Bai. Nago ikasen nire kontu, Bai. Gentiakin ane ikasen nago geixan euskaran, bai. Nire gure sasaiatu zian, euskaltegia, bezate zuten, nola, bai, hori da, eta zehoti zian, baina zatu bazkatzen, oso zaila da. Bai. Dankan, oiak pugolotxina irutan bezala Senegalez, pixkanaka, lortuko zure helburuak. Hori da, bai, mandingoz dondin. Bai, dondin, pixkanaka. Bai. Plazer bat izan dut, bai, latza. Eta, hor zuen seme alabak eta esagotitzen, Hori da, oso nian, gonbidatuta zarete bergara. Hori da, konzeptua da hori, poliki, zabaltzen gauzak, okera bali bara hemen, jente etoriko za, hola ez, berbak, eta... Hori da. Ba, eta hori, beste ahotsak, ez? Beste ahotsak ikustarazteko, ez? Eta beste mezu batzu. Hori da. Garrantzitsua da. Oso. Bai. Beste ahotsak. Beste ahotsak. Beste ahotsak.